baina hutsune gehiegi ditu. Josu, igandean, martxoaren 23an ikusi dute azkenekoz, Bilbon korrika amaierako jaialdian. Gorpua oso arropa gutxirekin eta dokumentaziorik gabe agertu da puntamen datan. Bihotzean, sarrera eta irtera zituen bala zauri bat izan arren, gorpua agertu den lekuan ez dago odol arrastorik. Bala ez da inon agertu. Ondoko pistolak ez du hatz markarik. Josuren zapatetan dagoen lurra ez da gorpua agertu den tokikoa. Buruaren alboetan markak ditu. Exekuzio antzestuarenak izan daitezke. Marka hauen jatorria argitu gabe dago. Autopsiak gorpua aurkitu denean 12 ordu hilik zeramatzala baieztatu du. Hau da, 3 egunez egonda Josu desagertua. Inguruko bizilagunek baina ez dute tiro hotsik entzun. Hainbat kotxe, ordu txikitan, mendatara doan bidetik ibili direla entzun dute ordea. Evidentea da. Josuk ez du bere buruaz beste egin. Ez da suizidioa. Ez da puntamendatan hil. Prestatua da. Norbaitek prestatua. Praken, poltsiko batean, Chester markako zigarro paketea du. Eta Josuk ez zuen erretzen. Josuren gorpuaren inguruan zigarrokin batzuk daude, eta ez dira poltsikoan duen paketearen markakoak. Zer egin zuten Josurekin? 25 urte eta gero galdera gehiegi erantzun gabe diraute. Egia jakiteko garaia da.